Zapatu goiza da eta Gaztelua hitzera abiatzekotan gara, Aranzadi Zientzia Elkartea bertan dabilelako asteburu honetan indusketa arkeologikoak egiten. Ia zer aurkitzen dugun. Bueno, Gaztelua hitzera etorri gara gaur, girua hola, baina hemen txegabiz, ezta? Aranzadi Zientzia Elkartekoak etorri dira, oinatiar batzupe bai, eta, bueno, holako katatxo batzuk egitera, izenak berak dion moduan, hemen... Bai, 16. mendetik dator izena. Orduan erdierotik oso gertu, Gaztelu haiz. Orduan aukera handia dago, hemen Gaztelu bat topatzeko. Eta, eta hori ziurtatzera etorri gara. Bueno, ikusten dugu hau oso leku, oso eremu txikia, gaintxo bat, hemen gaztelu bat egon etezan eta ze funtzio euki hemen, ezta? Hori da pixka galdera, ez? Bai, hori da gaztelu batiek egon daukioken galderarik nagusia. Zertako eraiki zuten han tontor horretan edo aitz horretan. Eta, ondo erotzen bat diozu galderari, tamaina eta gauza asko ulertu daitezke, ezta? Eta hemen bitxia da, ez dago biderik, bai ikusgarria, ikuspegi zabalak daude alde guztietara, baina zertako eraikiz eta mantendu zuten hemen gaztelu bat, ezta? Hor, aitz horretan omen daude burdin meak edo izan daiteke mehatzaritza lotutako zerbait, baina ez dago jakiterik. Ze sasoitaz ari gara? Erdiaroan, bai dela, eta aipu horiek agertzen direnean, 16. mendean, toponimo hutsa da. Orduan horrek esan nahi du, ez egiten ere gaztelu bat zegoenik. Orduan, zeurazki, 14. edo 12. mendean utzi zuten. Hemen aurrez, zerbait aurkitu dozue, gaur kata batzuk egitea etosate, baina aurrez ere aurkitu izan dituzue? Bai, pixkate, proposamena prestatzeko etorri ginen, eta azala begiratu genuen pixka bat eza. Eta zeremelka puskak aurkitu genituen, bai erdierokoa, baina pixkat deskuadoratu egin gaituena da beste puska bat kalkolitukoa. Osea, dela 4.500 urtekoa. Orduan ez da bakarrik erdieroko gaztelu bat, baiz eta zerbait gehiago egon daiteke hemen. Gaur egingo dira hemen 3 edo 4, ezta? Gune mugatu dituzue eta... Bai, aurrik ustategu, ia posible dan hemen tokirik goienean egotia dorre moduko bat, dorre nagusi moduko bat, edo dorre nagusiak betetzen zituen funtzioak, gune bat. Pixka berago, pagotxe izango litzateke aurkitzea hurbiltegia. Gazteluetan pixka berago goten zen euri biltzeko tokia, eta orduan beti bera joten da gura orduan, handitan ere bigarren karta bat egingo dugu. Eta gaztelua bali bazan, eta definizioaz, ez diote esaten honi dorre edo etxe, baiz eta gaztelu. Horrek esan nahi du, barruti bat, zerbait sort egon behar. Arresi bat, edo zerbait itxitura bat. Eta horren, gainotzen guztia amildegia direnez, toki bakarra da malda hau, horren itxitura balin bat zegoen, malda honetan egon behar. Zer gertatzen da, ez da nahi eta nahi ez arrizkoa izan behar. Olezia izan daiteke, egurrezkoa, eta kasu hortan... Ia desagertua, eta ia terraplay moduko bat, edo zabaltzatzeki, baina itxiturarik ez genuke aurkituko. Baina, bueno... Hemen, Anton, esan doztazu, zerbait agertzen da, areta baten arrastu izan daitekena ero? 5-6 harriko horma txiki bat, ezta? Eta hori da, arkitektura ikuspuntutik ikusi dugun bakarra.
ikutu gabe. Aitzurra sartu horretik, ikusi dugun gauza bakarra arkitekturik ikuspuntutik eta balizko itxitura hori eta bai aitzak landua daude, pixkat hau ez da naturala, pixkat ordoki bat egina dago. Jon Aiaztui, beha Oñatiarra eta gure bazterrak taldeko kide, ez da, Jon? Egunon? Bai, egunon. Bueno, gaur hona etorri jazta, Arantzadi badabil hemen hola gaztelua ditzen holago katatxo batzuk iten, eta zeuek be, taldeko kide zarinen nien be, etorri gure esan duzu, ez da, zer dela eta? Bai, azkenean gure bazterrak taldetik lantzen du, bai, iragana, bai, gertu dauena, bai, urrinekoa, hau da, denboran hain gertu ez dauzen garaixak baita. Oñartean bai zen traugara gehiago, orain aldizano iragan, gertu dakun iraganian, baina, bueno, aukeria mundozkoen hemen lagunketa etorteko, eta gu beti holakotan preste goten gara, alba du bentsat, hola gerturatu eta lagunketako. Zuri daukizunez, induzketetan, aurrez ibilitza, ze interes dako zu gai honetxan, edo barrixa da, edo konti dazu? Nik histori ikasitea dakot, eta salia naiz holako kontuana eta arkeologia bat ez gustaitxezat. Azken finean, modu nahiko entretenigarri pentsa esat, lan iteko, eta nahiz eta voluntarizio mura izan, gustora etorten gara holakotan. Horrek pista ematen du, hemen harria lantzen ibili izan direla, eta gero gauza hau soberakinak direnez, barrura botatzen dira betelan egiteko. Horra zuk adibidez arrezitxo bat, edo terrazamendu bat egiten duzun izaten da adibidez. Horma bat albo batean, beste horma bat bestean, eta orduan arlangaitz bakoitza prestatzen zaudenean, ez dira zilarea, dira arlangaitza, baina zu pizkat agian forma ematen diozu, argaldu pizkat, edo zera, eta orduan soberan ateratzen den hori guztia, bota beharrean egiten duzun izaten da barrura bota betelan egiteko, azken fine, hor dakasunez. Eta holako bat izango ditzake. Bai, eta honeko gauza arrunta da, hau da, horbeko partian ere gehiago daude, arrobia daudeneko tokian, bai, hemen ez dago arrobirik. Orduan, bi gauza ezberdin dira. Hemen lan egin dute.